egitea, besta aintzinean. Ekitaldi xumea da, baina ahantzien oroimenez uste du jarraitu behar dugula kontu honekin. Ikusten hemen zaudetenak, hemen plaza honetan orain dela 1926ko egun triste horretan egon ziren jadanik ez daude hemen, joan dira, beste toki batera, baina berein ondorengoak eta hemen zaudete eta horrela jarraituko dugu lanean. Joanen urtean, ekitaldi honetan berean, Mikel Taberna Irazoki idazle beratabak irakurtzen zuen poema baten puska batean horrela erraten zuen. Alaba eta seme garenak, haien ondoko guziak kondenatuak gaude, falta ditugun hitz horiek aurkitzen saiatzera, mututasunean miaka. Eta bere hitzak ere dire, beharrezkoa dugu solas guzien ongarria landu nahi dugun lur berrian. Ekitaldiari akabera emateko, lore eskaintza eginen dugu, eskatuko dizuet beraz, altxatu eta Mikel Iriarte Antxorenak antzien oroimenez egindako eskultura horren azpian loreak paratzeko, eta bitartean Estitxu Pinatxo Olaziregik isiltasuna kanta kantatuko digu, Xavier Leteren hitzak dire, Estitxuk berak egindako musikarekin. Hitzak eta oroitzepenak beraz ez ditzala haiziak eramin, ongabitu dezagun lur berri hori, Mikel erabatzen duen bezala, askatasunean eta bakean bizi ahal izateko. Ongi pasa bestak, gora saniztenak!
Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera.